nuke jaingo la ezagit arazi bat arbatu kaskarra egiten eta komeriak beri bere ba presio horretan ez baloia norentzat Laura jaunentzat zer egingo du Laura badu aurrorantza ez du zirrikiturik bilatu zixerekin jokatu nahi du Chloe Welshek ez du asmatu diko egingo du abai abai aurrean segundu bakar batekan libratu du baloi hori naroak hoxe da Chloe Fischerekin jokatu du, Kloek zer egin du, iduka bakar bakarrik! Boh! Barrura! Erna! Eskiratze bat behar du berriro, Zeltak etxeko taldearen arnasak gertu gertu sentitu izan, hori urratxak izan ziteken, bi aldiz! Azez hori taulan jota gero barrua sartu da, bueno, berrogeita bat eta berrogeita bat! Krisi aldi txikitxo hori, hori baloia ondo berreskuratu du Kloek Welshek hori biko izan du! Bai! Zemat puntu dagoen! Irukoa bilatuko du, badu aurrorantza, asistentzia bikazazpi putu bat gora, azkeneko abalo segunduak irarbilintzat izango irako goratu, falta bat daukala egiteko gora indikan ere zeltak egin gualdu, badua, Chloe Welsh, irukoa maite, barrura bikaina buka... Bai. Hori erasoko falta saltzen, ez du balio, eraso, ah, bai. Bai. Eider baloiarekin, Chloe Welshek bat biko egin du badua barrorantza, ondo itxide bidea oso ondo itxide, bamairu, amabi, zer egin du bikoa irukoa badua barrorantza, Chloe barrura! Bide batekoa, ikaragarria! Behartzuten ez azkenen da, behar eta baita merezi ere ez